Interseksionalitatea modan dagoen hitza bada, baina egia esan da, nik uste dut errekuperatu behar dugula bere izaera politikoa eta bere izaera aktivista. Eta eskatzen diguna interseksionalitate politikoa Euskal Herri dekolonial baten bidean baldin bagaude, bada bide hori kontradikzioz beteta egongo dela. Orduan, kontradizio tolerantzia bat garatu behar dugu, eta bide hori gatazkatsua izango dela, eta bi norabide daude, edo ariketa horretan bi norabide hartu behar dugu. Alde batetik, gu aitortzeare bai, beste hegoaldeko deituriko beste herrietan egin ditugun sarraskiak eta zapalkuntzan horretan ardura dugu, eta gaur egun neokolonialismoan, estraktibismoan ere parte hartzen dugula, baina beste alde batetik ere bai gure barrura begiratu behar dugu, eta gure genealogia eta historio dekoloniala, hemen Europar ez da homogeneoa, baizik eta Europak hegoaldeak ere bai baditu, esan dezakegu, eta barrugura begiratzea eta zubiak bilatzea gure historia eta haien historiarekin.